honeko arte urduri jokoak ez daitezen desiratzen edo nola zaude antxo hartan. Bai, ba esperun, egia esan luziten aizait, salkatu ginenetik anoain jokoa arte, ba pixkat luziten aizait, txapelketa parea dauzkau, eta, bueno, egia esan azte goguakin ja. Zuk ikusten zenun zure burua noizbait jokotan, zenei dut? Ez. A ber, hemen rugbien ernari nasi nintzenetik an, ba, pentsa etzian ez olimpikoa, ez da zer ez, atletak azkenean, beti behien azkeneko elmuga, olimpiada dira ez, baina, bueno, rugbilari bezala, baina hemen Hernaniko lehen taldean jolastiakin oso kontentu nintzen. Baina, bueno, pixkanaka aukerak atea dira, eta bida, azkenean, ba, bida noin hori txegen. Hernani oso herri errugbi zalea da, badago afizioa, ez da egite, kalera irtetzen edo zehaz ez dizuten, edo... Bai, ba, ikerria izan duzen, behin jazteko etorri ginean, bueno, Madriditik zuzenean etorri nintzen etxea, eta, bueno, mentzakaten ekiston harrera preparatu ziaten, familia, launak eta rubiko jendia baitare, eta mentxe ekiston harrera intziaten, eta, bueno, gero, kasualia izan zen, San Juana tokatu ziala baitare, jarraian, eta Hernaniak etxi, eta, bueno, ba, jende guztia zorion zentzian, eta oso kontentu. Klubaren zate lorpen handia da, klub bat amaterra dena, arrobia lantzen duna, ba, ikustea zure arrobiko jokalari bat, handa hola, bai. Kolpe, esnet, taldearen zate, ez igual hitza ez zutu zure gustatuko, baina eredu edo esateko gaztei, jode, behira. Bai. Hintz zaitezke ere, bai, esnet, bide hori posible da. Bai, noski, eredu, bai, hombre, nik ikuste ditut orain Hernaniko gaztiak, umiak, behiratzen diaten ian ez diatela, leheno bezala behiratzen, ez? Behiratzen diate, ba, pixkat, miresmen puntu batekin, ez? Karo, badakite zer dan olimpia batzuta jolaztia. Eta, jo, ba, netzako, ba, noski oso kontentu eta oso arrona horretik, hori, Hernanitik ateatzia, eta olimpiadetan joriztia, ba, ez da makala. Baina, zu dokazun genioarekin, betxetuko dute, bueno, honen, genioari, honen, izaera bizi hori aguantatzea mereziko du, horre iristeko. Bai, bate baino gehiago sufritu nago, bai. Bakizu kompetitibo fama daukazula, hori jakingo duzu honezke du. Bai. Enaiz zelaian lasaiotun da noitakoa, ze... Takit, ikusten dutenean zelaian bat ez dara aldun guztia ematen nahi, ez takit, ni nahizen bezalakoa naiz, da oso kompetitiboa naiz, orduan, ba, beste ere ala esegitzen diotez. Nola izan zen une hori, sekatu zinetela, ze sentitu zen honezte egite, liberazio bat, gai, beste lan egin? Da... Ensaio entzunean, Ignaziok ensaio entzunean, eta jaban egin bukatu zala, poza, ez kriston poza, partidua, txapelketa bat irabaztezunean bezala. Igual, baina hori, kriston lan nada bat zian, eta kriston poza. Eta handika minutu pare batea, ez da pentsatzen tesaizu, a ber. Olimpia eta guazela. Hau ez da bukatu? Claro, ez que olimpia eta guazela. Ordu noin, eta gibazten zera bueltaren baten, eta igozeza izu barrutikan zeo zer, eta euforia. Bai. Amets bat bizitzen daizea, errugitik bizializatea, beka bat daukazue, dedikazio esklusia edo esklusua dokializatea, ez da egite, esklaboa da, amets bat da, ez da egitze, nola bizitzen, privilegiatu batzuk zeaten, gauza honak eta txarrik izango ditu, fiskat esplikatu dira zu, nola bizitzen zuk, mesez? Bai, amets bat da, baina esklaboa da, azkenean bila dira, ez? Zuk sufritzen dezu asko, baina etxekuak ere badakizu zen bat sufritzen duten, eskalaguna, bakarrik guztia. Orduan burua askotan bulta asko ematezio zu, eta ez dakit jartzea pentsatzen pena merezi du, no ez, hau dena itea. Baina, gero hainbesteko sufrimentu eta hainbesteko denboa etxetik kanpo pasatzia, bat batean olako opari bat ematen dizu bizitzak ez, Monakon bezala selkatziak. Ba, orduan esan ez du, jo, ba igual pena merezi izan du. Eta goen olimpiada batzuta jolaztia, ba hori urte oso gogorra izan duda, momentu txarrak, onak, baina bai da, azkenean oparia jaso dugu eta oso kontentu. Olimpiadetan egokitu zizkizue, Ego Afrika, Australia eta Frantzia lehen multzoan. Ikusita izin horiek, betxetuko genuke ezin ezkoa dela, ez nahi dut, iru... Prinzipioz ez. Ezin ezkoa dela, ez da egizue ze esperantza edo ze helburu objetibo dauzka zuen, ez da egite. Bueno, Samoan kontra irabaztia ere zinezkoa zen, baina irabaztia, nun. Orduan, hortik hasita ea, ba, bueno, esperantza bat bakaztu eta helburua da, jolasten duen partidua koitza, kompetitiboki jolaztia. Ez hasi aurretik jagaldutza tematia edo, ba, paliza hondia jasotzia, ez. Orduan, partidu joan, aldan ondona jolaztu eta behintzat sensazio honekin bukatu, ez. Galdu irabazi, behintzat esatia bida. Gusta datu naiz,
edo biak izan dira edo ez, baina bueno, nik nire lan egin dut, gu gure lan egin dut eta gu gure buruekin lasai on. Bai, ezta. Baina kastaketan ezaguna da izan zen utra, bueno, anekdota, anekdota baino gehiago da, Fijin gertatu zitzaizuena, hilabete on zinetela eta bertan urakana oso pasatzen zuen. Zikloi bat. Zikloia. Gauza, jun, egunero, kriston eguzkila, eta egunero, kriston zaparradak. Kristonak, tropical, total, claro. Eta, claro, entrenatu, a tope. Humeda diakin, neka indak, dune eta igotzen haitu ginen baitare. Eta hori, bapatian, xatizute, etorriko dala, kriston zikloia. Zikloia pasata gero, antolatu genuen resorta eta taldean artean txapelketa bat, premio ekonomiko bat jarri zuten, sponsor batzuk lortu zian, hola, aste betian, zebak izu olako gauza pasatzen denean, ba, jendia pixka da nioatzen da, bako, akola, eta hauek denak zehose jarri zuten, eta jolastu genuen txapelketa, eta irabazin genuen, gainera, bertako taldean kontra, selezien kontra, eta kontentu. Horro dago beste alde bat, zu igorrala bizitzeko, claro, zuen etxean jatetxetik bizitzaten, negozioan zu bertan jarrote zelanean, claro, zu ala ibiltzeko, nokoatzeko barra dauka, eh? Etxekoak lan ez, bera. Asko daukaz, askori dauzkazula eskerrak emateko. Bai, hombre, nik hemen aitxatama daude lanean, unero, eta, bueno, neskare, bai, neska sukaldaria da, eta bertan nahi da lanean, eta behin esforzuan gati izan ezpalin nik izango nuke, jun. Ziko nuke bizitza behin, ez da? Noski, gaina betian ikan izan du da, hemen familia lanian eta nire, ba, Madre da jolaztea, Valentzia ez dakit noa, eta ez, jun lasai, zu, aprobetxatu gain, beti izatei tamak, aprobetxatu gain, mendik anamar urte ezingo zula, esik, aprobetxatu. Etorak izuna behira, hemen ikustezu zure bizitza, zene, dia errugia bukatzen denean, edo, ja, negozio hartzeko goz? Bai, bueno, bakiu ez, lehen esan duguna, sukaldaritza eta restaurazioa oso esklaboa da, baina, bueno, baina, takit, bai, betianik hemen ikusi izan du esei urtetatik an hau gintzala, eta gire esan guztua, takit, zehose badaka, bakizu egunean amabia malabordu lan inberdituzula, baina zehose badaka azkinen engantzatu ditizuna. Bai, bezeroa pozitu denean, oizan izazioa. Edo izanean lanian atopeta ikustezula bakoitza bere lan egiten nahi dela eta ondo aidala hori da rubian bezala, ez? Bakoitza bere lana ondo egiten du nian eta goguak inda du nian gauza denak ondo ateatzen dira baino. Baina bestetan ezkara. Baina, bueno, egia esan engantzatzen. Nei bai engantzatzen.